Grabatzen ari garen unean, gaueko 8ak izateko 14 minutu falta diren honetan, bi arrasiko diren Errege Kopako final laurdenetako gizonezkoen futboleko pronostikoak eta analisiak egingo ditugu partiden atariko hauetan, eta besterik gabe Zeltak eta Realak bihar jokatuko duten norgehiagokarekin hasi behar dugu. Izan ere, ez dira jokatu zaharrak, hain zuzen ere larun batean jokatu zuten ligako norgehiagoka, hor ere kirolunearen analisia hortxe kanalean baduzue, eta bertan Reala ateratzen garaie, baina biharko norgehiagoka oso desberdina izango dela, horretan ez dago zalantzarik. Rafa Benitezek ikusi zuen ze gabezi izan zituen aurrekoan bere taldeak, Zeltak kasu honetan, eta aldiz Realak zer egin zuen ongi ikusi behar du, baina noski taldearen fisikoa eta ez da berdina izango. Asko gorde zuen Imanolek aurrekoan, esate baterako hiru erdiko atzelarirekin jokatu zuen, Aramburu eta Zoritxarrez lesionatutako haien pixka bat aurreratuago edukita, eta Turrientesek, Braisek eta Olasagastik zelai erdia osatzen zutela. Biharkoan ordea oso hamaikako desberdina aterako duelakoan nago, batez ere ziuraski berriz ere laue atzelarirekin jokatuko du, behar bada Olasagasti edo Turrientesek, ikusiko dugun nork babesten duen normalean Martin Zubimendik babesten duen leku hori, hau da, Euskarriaren leku hori, gero Mikel Merinok eta Mikel Oiartzabalek ia 100%-ean hasieratik jokatuko dute, alako jokalariek, alako norgehiagokak hasieratik jokatu behar baitituzte, eta azkenik goian ikusiko dugu, Sadik ipiniko ote du erreferentzia moduan, Oiartzabale jokatuko ote du erreferentzia bakarre moduan, beno hor, Andre Silvak ere joka dezake, ikusi beharko da zenbateraino dagoen ongi Portugaldarra, Realera etorri denetik ere arazo dezenterekin ibili baita, baina batek daki nola dagoen Portugaldarra une honetan. Gero, Zeltari dagokionez, ezinbestean askatasun gehiago eman behar dio Rafa Benitezek aurrekoan baino Iago Aspasi. Aurrekoan Aspasek etzuen distirarik ateratzeko aukerarik izan, Larsenek askoz ere norgehiagoka hobea jokatu zuen, askoz ere askeago jokatu zuen aurrelari norvegiarrak, eta hori zuzentzeke dauka Rafa Benitezek oraindik ere, eta zelai erdian ikusiko dugu, aurrekoan Reala nagusi izan baitzen postu horretan, Turrientesek, Brais Mendezek eta Olasagastik norgehiagoka oso ona jokatu zutelako horien artean, Turrientesek bere lana bikain bete zuen, baloia atzetik anatera gidatu eta aurkariak kenduz eta metroak aurreratuz, Olasagastik bikain egin zion estaldura Jon Arambururi pixka bat Zubimendiren postu hori beteaz, eta Braisek berea zer esanik ez, gola egin zuen, eta gainera erasoan Realaren erreferentzietako bat izan zen. Horiek horrela, biharko norgehiagokan Reala favoritoa da ere, ez da oso favorito irtengo, baina irudipena dut txuri urdinek bihar finalerdietarako sailkapena eskuratuko dutela. Mallorca Girona hauek asteazkenean jokatuko dute, partida irekia bezain itxia esan genezake, Errege Kopako norgehiagoka guztiak irekiak baitira, norgehiagoka batera edozer gerta daiteke, eta batez ere bi taldeentzat oso norgehiagoka garrantzitsua, historiarako pasako dena. Mallorcak alde batetik jokatuak ditu final batzuk, Girona oraindik ere ez da sekula Kopako finalerdi batzuetara sailkatu, baina aurten egiten ari diren denboraldia ikusita ez da harritzekoa Girona horri ikustea ere, eta Javier Agirreren taldeak, presio handiri gabe egingo dio aurre Michelen Gironari, kasu honetan Michelen Girona baita
presioa duena, ligan ederki ari dira, aurrekoan ere Sevillari bost sartuz dizkioten, Mallorcak Villarrealen aurka azken atxean berdinketa eskuratu zuen, baina biharkoan Girona irtengo da favorito eta nik uste Michelenek norgehiagoka aurrera aterako dutela, gainera mugimendu handirik ere ez dut uste egingo duenik entrenatzaile baiekastarrak, hor aurrean garrantzitsuenak ipiniko ditu, Dobik Txigankov eta Sabino, zelai erdian ere Iban Martin eta Aleix Garziatik ez dut uste aterako denik, atzealdean zer esanik ez oso egonkor, eta ikusiko da ea zer egiten duten norgehiagoka honetan. Ostegunean, asteazkenean ere barkatu, 9:30etan kasu honetan sekulako norgehiagoka daukagu San Mameseko katedralean Athleticek eta Bartzelonak jokatuko dute nor baino norgehiago. Ligan jokatu zuten norgehiagokan Bartzelonak irabazi zuen, baina asko kostata, gogoan izango duzuen noski Marc Guiuk bere debutean 15 segundu besterik zelaian etzeramazkienean egin zuen gol hori, eta horren ondorioz Bartzelonak eraman zituen 3 puntuak, baina aste azkenean katedralean oso oso bestelako giroa izango da, infernua izango da Bartzelonarentzat, hori iaia sarrera guztiak salduta daude, benetan sekulako burrumba egongo da, eta Bartzelonak hori kudeatzen jakin beharko du, Athletic denen bila irtengo baita, sekulako denboraldia egiten ari dira Ernesto Valverderenak, aurrekoan Valentziaren aurka aspaldiko partez porrota jasan behar izan zuten, baina ongi daude, taldea konfiantzarekin dago eta horretara irtengo dira ziur naiz Bartzelonaren aurka, eta hemen Athletici eman behar zaio favoritotasuna, Bartzelona naiz eta puntuak eskuratzen ari den eta aurrekoan Villamarinen meritu handiko garaipena eskuratu zuen. Ez da bat ere joko ona egiten ari, atzean zalantza handiak ditu eta atzean zalantzak baldin badituzu Athleticen aurka jai daukazu. Eta benetan Ernesto Valverderenek hori baliatzeko aukera oso ona dute. Eta azken norgehiagoka Atletico Madridek eta Sevillak jokatuko dute, beno, Sevillaren inguruan zer esan, 5 gol jasotzetik dator Gironaren aurka, Kike Sánchez Floresek ez du proiektua martxan jartzeko aukerarik izan oraindik ere, sistema nabarmen aldatu du 5-3-2 hain zuzen ere, 3 erdiko atzelariekin jokatuta ere 5 gol sartu zizkieten aurrekoan, eta zalantza horiek geroz eta handiagoak izan daitezke kontutan hartuta gainera, Kadizen gandik puntu bakar batera daudela eta Kadizek markatzen duela jaitsierako postu horietako lehen postu hori. Kontuak kontu, norgehiagoka oso desberdina izango da, baina Atletico de Madrid nabarmen xamar, oso nabarmen izango dugu favorito irtengo dela. Eta Simeonerenen inguruan ba zer esango dugu, aurrekoan Real Madriden aurka balentria handiko garaipena eskuratu zuten, aurrekoan ligan gaur jokatuko dute, hemendik ordubete eskasera, ziurazki norgehiagoka horren analisia ere hementxe kirolunean izango duzue, eta jokalari oso onak ditu, Griezmann eta Morata oso momentu onean daude, hori ere Simeonerentzat oso oso garrantzitsua da bere izarrak une horreta une gozoan egotea, horrez gain egaletatik ere Lino eta Marcos Llorente eta bar funtzionatzen ari dira, eta zer gehiago nahi dua Simeonek bere taldeak ongi funtzionatzea baino. Ikusiko dugu zer gertatzen den, hauxe izan da esan beharreko guztia, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur!